Ongi etorri ikerlari podcastera, UEUk sortu duen txoko honetara. Gure asmoa, ikertzaile euskaldun gazteei, ahotsa eman eta beraien kezkak argitzea eta plazaratzea izango da, beraien iritziak jasotzea. Ni, Unai Lertxundi naiz, iker gaztea, eta oso ondo nola gertatu den ez badakit ere, ba, podcast honen lemazaina izango naiz, egun hauetan. Lehen saioa estrenatzeko aukeratu gaia komunitatearena izango da. Euskal ikerlarikoen komunitatea eta ikerlari komunitatea orokorrean ere landuko dugu. Eta gai hau lantzeko luxuzko gonbidatuak ekarri ditugu. Egunon. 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 Alde batetik, Olatz Perez de Biñaspre Garralda, gazteiztarra, ingeneritza informatikoan doktorea eta isa taldeko ikertzaia. UEUko informatikako saieko kide aktiboa da eta gainera hainbat ikastaro ere eman ditu UEUn. Ikergazte kongresuko kantaren koegiletako bat ere bada, eta UEUko kidea, ongi etorri Olatz. Eskerrik asko. Bere alboan Aitor Zebidanes Miranda, Nikerreko animalien osasun saieko doktora du ondoreko ikertzailea, albaitaritzan lizentziatua, eta lurreko ekologia eta biodibertsitatearen kudeaketan masterduna. Gainera, kontserbazio medikuntzan doktorea ere bada. Gaur egun, animali basatien parasito eta gaixotasunak ikertzen ditu, Neikerren, Juan de la Cierva eta Ramon Cajal, doktor ondoko bekei esker. Kaixo, Aitor. Kaixo. Eta azkenik, Maite Luengo de Agirre, Arrigorriagakoa, bere tesian 80ko Euskal Emakume sortzaileen lanak ditu ikergai, eta honez gain, emartistak 2000-2020 proiektuan dihardu. Emakumezko artista gazteen lanak ikustea erazten dituzte, eta UPVH-ko irakaslea da, eta azken hiru ikergazteetan hartu du parte. UEUko bazkidea ere bada bera. Ongi etorri, Maite. Kaixo, egunon. Bueno, aurkezpenak eta eginda, bai, ze iruditzen zaizue, platoa eta espero baino profesionalagoa, iruditu zait, neri? Bai. Oso txukuna. Bai, dotore. UEU berriz ere bere nivela eta gainditzen, bai? Orduan, esan bezala, gaurko ikerketa gaia komunitatea eta izango da, bai? Ikerketarena eta bide bakartia bezala irudikatzen da orokorrean, komunitate kontzeptua nola sartu dezakegun hemen eta ikusiko dugu. Baina lehenik eta behin, goazen, zuengan pixka bat gehiago sakontzera, eta, aber, zuek pixkat eta ezagutzen zaituztegun, bai? Zergatik erabaki zenuten ikerketa egiten astea? Gustatu zait, zurekin hasi gaitezkela? Bueno, ni hasi nintzen ikerketa munduan, pues karrera egiten nahi nintzala, ere kasuan zan, ingenieritza teknikoko amaierako lana egiten. Irakasle baten gana jo nuen, Maite Oronozen gana, berarekin lana egiteko asmotan, eta arek isa taldean ikerketa gai bat proposatu zian. Eta horra zin nintzen lantxori egiten, eta gustau. Gero beka batekin, bigarren karrera, masterra, tesia eta gaur egun arte, engantxauta. Zuru, Aitor? Ba, jo, zaki, nik txikitatik izan naiz oso ustez kuriosoa eta betian nik gustatu izan zait, ba kuskuxatzea eta natura ulertzea eta abar, baina gero karreran zehar egia san, enukan ikerketara bideratzeko asmorik, beste perfil bat hartu behar nun, gero Guatemalan egon nintzen kooperazio beka batekin ikerketa laguntzaile bezala eta orduan konturatu nintzen ikerketa egin nahi nula, ba, ikusi nunean, ba, naturaren konplexutasun hori, ba, ulertzeko gogo hoiekin eta orduan ja erabaki nun, ba, masterra egitea ikerketara zentratua, eta doktoregotza, eta horrela. Eta zu, Maite, zu ere hasieratik antzen onargi ikerketa, edo Aitor bezala bidean suertatuan zerbait izan da? Ba, nire kasuan, bai, txikitatik gogoko izan dut hori ikastea, eta jakin min pila eukidut dut, baina bereziki, bueno, artearekiko jakin min hori piztu zitzaidan batxilergoko bigarren mailan, eta gero ikerketarako grina, Olatzen kasuan bezala, grado mailerako lanarekin hasi nintzen ikerketan murgiltzen beka bati esker, eta baina hasita, ba, gero masterrakin, da doktoretzakin jarraitu dut, eta bueno, haintxe horretan jarraitzen dut. Orduan esan dezakegu, zuen ikertzaile ibilbidea luzea izan dela, ze komentatu dezuenekin, gradu tikia bideratu zeratea ikerketa mundu hortara. Bai. Bai, normalean ikuste minimo doktoregotza bat ikerlari izateko tokatzen daitea, orduan lau bat urte edo gehi masterra horretik edo, bai. Ez dizu inorkentzen, bai, ez da motza izate. Ez. Lau sai urte. Maratoi oso luze bat. Bai. Bade, orduan, lehen nik esan dut, ez da? Ikerketa eta beti, ba, lan bakarti bezala eta
ulertu degula, eta nola iradikatu dezakegu zuen lana? Benetan da hain bakartia, beste ikertzaileen lana edo presentziak zenbateraino dauka garrantzia? Badiez, Maite, zurekin hasiko ga? Ba, nire ikerketa esperientzian abiestesiari buruz hitz egiteko, zer da gertuen dakadana, ez dola gutzi bukatu nolako. Tesiaren prozesua egia da, niretzat nahiko bakartia izan dela, eta ez dakitagian bueno, beste esparroetan ere ala den edo ez. Guk adibidez humanitateetan ez daukagu laborategirik edo topagune zehatzik, eta horrek eragiten du, ba, nahiko era isolatuan lan egitea. Egia da askotan bilerak egiten ditugula, eta bon, nire zuzendariekin eta ba, tutoretzak egiten genitun, eta baina nahiko prozesu hori nahiko bakarte izan da. Orain jada tesia bukatuta eta ikerketa taldeekin eta proiektukin ja bileretan aritzen gara eta ari gara pixkat ja elkarlanan pentsatzen. Baina nik esango nuke agian humanitateetan behintzat, ez dakit gero zuek esango idazuea berzuen disiplinetan elkarlan gintza hori nola doan, nahiko bakartia izan hori dela, ba, irakurketak egiten ditugu, liburutegira jun, bai, hitz egiten dugula jendeakin ez, ba, agian elkarrizketak iterakoan, edo beste ikertzaileekin kontsulta bat egiteko, baina anik orokorrean bai esango nuke nahiko bakartea dela behintzat ikerketa prozesu hori. Gero ja zabalkundia eta gure ikerketa plazaratzea hori ja beste kontua da, askoz ere gozagarriagoa niretzat. Olatz, berak eta komentatu dula, oi, humanitateen eta arlo hortan bakartea dela, zu informatika bezala, bai. Zure arloan berdina ikusten duzu? Gure alorrean, bueno, ez dakit alorrean orokorrean nola izaten den, danetarik egongo dela pentsatzet, baina gure ikerketa taldean, isa taldean, bueno, baina azten gehala hizkuntzalariak, humanitateatik datuen jendea eta informatikariak, eta jo, taldean bai hori asko zaintzen den zerbait da. Niretzako tesi garaia izan da igual, sozializatu nahi zen garairik onenetako bat. Kriston girona geneukan bulego handiak genituen, bertan ginen 6-7, baina ez hainbat gazte danok tesia egiten, eta bueno, zarra hoxianak ebai asko sartzen ziren, plan pilo bat egiten genituen, osatzen bakarrikan ikerketa, lagun giro oso oso atzegina, orduan karo, horrek nik uste daukan txar guzti ikerketak takan, badaitu, ez, bakardade, eta baditu, jo, momentu oso gogorrak, beste guzti hori ba, laguntzen zuela suporatzen, eta niretzako hori da, komunitateagatik ez balitz, nik ez dakit nik tesia bukatuko nuen, edo egingote nuen, nire kasuan. Sartzeko baita ere, Aitor, zuri, Maitek komentatu duen beste atal bat, beak esan du doktore bezala itzen gozula, beha gertuen aduna, zu bai doktore eta doktore ondoko urte desentezoa zela baita. Alde batetik anea zuk, ba, zure arloa naturzientzietan eta nola ikusten dezun, eta ea doktore ondoko tarte hortan ezberdintasunik edo nabaritu dezun, edo jakin nahiko nuke? Ba, bueno, azteko orokoran, bueno, nik naturzientzia eta osasun zientzen alorreko nasketa hortan iten dela, orduan, esan bezala bai talde lana da funtsezkoa, osan, garrantzitsuena zen, bai, ikerketa prozesua badauka, ba, laginketa eta landa lan bat, laborategiko lan bat, orduan, jende askok hartzen du parte ikerketa prozesu horretan, orduan, talde lana funtsezkoa da. Baina, bai, irutzen zaibetare, bueno, momentu bakartiak egotea ere ondo dago, zen askotan ikerketak, ba, sorkuntza prozesu bat ere badu, ba, hipotesi berria planteatu, irakurketa sakon batein, eta orduan, momentu bakarti hoiek ere egon daitezke, eta beharrezkoa direla uste, baina beti taldelan giro batean. Eta bai da nik uste, tesi doktoralaren prozesua momentu bakarti gehiago eduki ditazena, batez ere azken momentu idazketa momentu hietan, pixka gogorrenak egiten direnak, eta bar, nire gertatu zaidana da, tesia gaina atzerrian inula, Txilen eginun, orduan, ba, olatzek esan du bezala, guk bai sortu genula familia bat zen atzerriko jende gehiago zegoen, asko mugitu ginen herrialde batera tesi egiteko, orduan bai sortu zen komunitatetxo bat beste doktore gaiekin, eta abar, eta ez bakarrik ikerketa berdineko taldean, baina bai sortzen zula komunitate zientifiko eta familia eta lagun giro hortako ba, sentimendu hori, ezta. Ta gero tesia bukatu, eta ja, oza, irurte dara mazkit doktore ondoko bekekin, eta bai aldatzen da lana, ja ez dago helburu zehatz bat tesia idatzi eta irakurtzea, ezta orduan momentu bakarti goie gutxi aurkitzen dituzu, eta talde lanan egiten da azkenen dena, zen proiektu desberdina dira, eta komunitate hori eta lantalde hori
azkenean askotan ez bakarrik instituzio berdineko kidekin egiten. Batzutan instituzio arteko lan horrek ere lantaldea asketzen dizu, eta beharrezkoa da proiektuatuk aurrera eramateko. Orduan, nik talde lan esango nuke prozesu guztitan, bai behar dela. Bai, baina, komentatu ezunekin, nik ulertu deten abeintzat da, komunitatea dela lanetik kanpoko zerbait. Hiruok esan dezue, doktore txantzear, lana bai izan dela oso individuala, bai maite komentatzen zen, zuk ere esaten zenun, komunitateak lagundu dizula bukatzen, baina ulertu detenagatik da, ikerketan zaudezu, baina gero inguruan daukazuen zerbait dela. Ez? Orduan, honekin jakinik nuke, hau lotzez eta hola, eta Maira botatzen deten galdera bada, ez? Zer da, komunitateaz hitz egiten egia, baina zer da komunitatea? Zer ulertzen dugu komunitateaz hitz egiten degunean? Testinguran arabera. Ez dakit, netzako tesi garaian komunitatea hitz egiten zuna bai dela, ez? Ba, zuri prozesu horretan, ba, bez hori emate izun talde bat. Izan taldekideak, izan zure tesi zuzendaria, edo izan inguruan gertu dituzun lagunak ulertzen dutena zure tesi prozesu hori ere bai, ez? Ez da, bakarrik lagunak trago bat hartzeko, ez? Osa, ulertuko dutena zure arazoak, ez? Eta babes hori emango dizutenak. Baino, hitz egiten baldin badegu, ikergai bati buruzko komunitatea, banetzako hor komunitateak beste dimentsio bat hartzen dut. Hor izango zan, ez bakarrik ikerlariak, baizik eta baitare, zeinentzako egiten hain zean ikerketa hori, zein transmitutu nahi diozun, ez, hor komunitateak beste dimentsio bat hartzen du, bai. Ba, guztiz ados. Osa, azkenean testu ingurua da garrantzitsuna, eta hori izan bezala, batzutan komunitate horiek sortzen direnak, helburuaren araberakoak ere pixka izan daitezke, orduan, ba, igual, espezializatutako ikerketa baten, ba, komunitatea sortzen duzu herrialdetako, beste ikerketa lankidekin, ba, horrelako, ba, kongresuetan, elkartzen momentoiek, eta han sortzen den komunitate bat. Eta gero bada, egunerokotasunean sortzen duzun komunitatea, bai, lanerako, eta bai, inguruko zuk esatezun betare, behar horiek asetzeko, ba, ulertzen zaitun jendea, bizipen antzekoa bizitzen ari den beste pertsonekin. Orduan, esan dezakegu, komunitate ezberdinak daudela baita, ez? Izan daiteke, bai. Bat izan daiteke, komunitate zientifikoa edo hor bai. Talde bat eta sortzea, zure ikerketan eta lagunduko izuna, komentatzen zenunagatikan, izan daitekela bai nazionala, bai internazionala, eta gero, ba, ikertzaien komunitate orokorrago bat hori da, bai. Apoioa edo laguntzak eta emango izkizuna. Honekin lehenengo, internazionalaren eta bueltatu zere komentatzea, arloen arteko eta ezberdintasunak egon daitezkenak, bai, zuk Maite, justu Euskal Emakumeen inguruan eta ikertzen aituzea. Bai. Zure kasuan, komunitate internazionalen bat edo izan dezu, agian justu ez gai berdinarekin, baino ba, beste lurralde bateko norbait ikertzen ari dana antze hortan, badaukazu ez zuek ere zuena lorrean horrelako komunitate internazional bat, edo oso kokatua dago berdin? Ba, gure kasuan oso kokatua dago. Hori esan beharra dakat, gure ikerketa ba, proiektuetan, eta adibidez bai aritzen gara euskal literatura ikertzen duten ba, aditukin, baina orokorrean bai, euskal testu inguruko jendeari da euskal artistak ikertzen. Baina, Euskal emakumeak ez diren, baina berez, emakumeak diren artistak ikertzen dituzten jende desente, ez dago. Eta elkarlangintzan aritzen gara Malagako unibertsitatearekin. Orduan alde horretatik bai badakagu ba, gure taldetzoa eta antolatzen ditugu mintegiak da kongresuak. Eta hori izango litzateke, ba, nahiz da gai zehatza artista berak ez ikertu, ba, badaude eman komuneko ba, problematikak eta ba, gaiak ez lantzen dituguna, genero ikuspuntutik ikerketa egiterakoan. Eta orduan ba, alde horretatik bai konektatzen dugula jendearekin, bai, genero ikuspuntutik lan egiten duen jendearekin. Baina euskal artisten ikerketa hori nahiko ba, euskal testu inguruan garatzen da, ez? Nahiko murriztua dago edo geografikoki, behintzat nire esperientzian. Eta aurkitu duzu zure komunitatea arlo honetan? Ba, ben bertan, hasieran komentatu duzulako zuk zeuk, bakarti bai. Izan dela prozesua eta hola, baino gero elkarbanatzerakoan eta publikatzerako garaian eta badezuela beste komunitate bat eta. Bai, nik nabaritu dut asko, ba bueno, ni baita ere esan beharra dakat, nik tesia hasinola pandemia garaian. Orduan justo ba izan zen momentu bizkat, bai. Komunitateko pixka eski. Baino azken bola da honetan, ba topaketa desenteari gara egiten eta geroz eta ikertzaile, ba gehiago gaztetxo ari dira animatzen tesia egiten gure
bidaian, eta orduan ba, badakagu geroz eta jende gehiago gure, bai, gure inguruan. Eta nik komunitatearen inguruan pixkate beste kontu bat gehitzeko edo, gehituko nituzke baitere, bueno, bidean topatzen ditugun lagunak, ez denik esan bezala, agian tesia iterakoan, ba, esnekan erreferentzia pilo edo jende ugari, ajustu artean historian aritzez direna, pare bat pertsona bai, baina ez hainbeste, eta ikastaroetan, bai doktoretza ikastaroetan, edo ikerkuntza, bai ikergazten baita ere ez, baina ikerkuntzaren inguruko topaketetan, horre lagunak, eta bueno, bide lagunak topati ditut, eta horiek ere, anik sartuko nituzke komunitate horretan, ez, nahiz eta gian elkarrekin ikerketa ez garatu, baina, bueno, ba, tarte onak eta momentu ez da inonak partekatzen dituzun hoiekin, ba sortzen duzu baita ere zure komunitatea. Zuk zeuk komentatzen zenun, ez balitz izango sortu dezun sare edo komunitate horrengatik etzen nukela, seguruna tesia eta bukatuko, orduan komunitate horrek garrantzi bat daukala argia da. Bai, niretzako ezinbesteko, babes hori, ez dakit, talde baten zaude lan sentimendu hori edo ez dakit, igual Maiteren lana naiz eta oso bakarte izan, igual baitere badaukazu jo oso helburu ideologiko bat buruan, ez? Motivazio oso oso potente bat. Nik ikerketan ere baneukan, ez? Euskararekin lan egiten genuen hori, baino buf, momentu txarretan behar dezu jendea. Eta tesiak oso momentu onak ditu, baina oso momentu txarrak ere bai. Hori ukaezina da, galdetzen diozun edo hori esango dizu, hori hola da, ez? Hori horrela dela eta eta bai komunitatean eretzako ezinbestekoa. Eta gero, komunitatea hitz egiten dugunean eretzako ere garrantzitsua ikergaiaren, osea gero zabalkundea, osea ezin dugu astu ikertzen dugula herriarentzat, ez? Egongo da igual zure ikerketaren helburu zuzenago, osea erabiltzaile edo ez dakit erabiltzaile hitza da egokiena, ez? Baina bueno, jasotzaile zuzenago batzuk, baina orokorrean herriari egiten zaizkion ekarpenak direla iruditzen zait, ez, goza berriak, ideia berriak aratzen, aztertzen edo dagoena aztertuta hortik ikasteko, ez? Eta jo, iruditzen zaite askotan astu egiten zaigula hor dagola herria eta herriari ere kontatu behar diogula zer egiten degun komunitatearen parte herria ere sentitu dadin. Eta askotan hori izaten da gure handikapa edo ez kostatzen zaigu. Bai, egia da. Nahikoa dugu daukagunarekin hori ere horrela da, ez? Baina bai. Honekin lotuta Aitor zuri baliteke, hiruok doktoreak zeate, ja tesitikan eta bukatuta daukazue, baliteke bai komunitatearen beharrontaz, edo komunitatea ulertuz zentzu zabalean, esaten zenuna, herria ere elkartu, behin tesiaren ondoren jabetzea guztionetaz, zuk egomentatzen zenuna, egin tesiak entzaudelako zure nitxoan eta itxita. Ikuste, jabetu baino, en denbora hartu izan daiteke, osan, en konsiente zera tesia egin aurretikan ere eta behar hori ikusten da. Baina egia da tesiak egitea dauka puntu bat sartzen zela dinamika baten batzutan nahiko bereko ja izan daitekena edo zeren azkenan helburu zehatz hori bukatu behar dezu eta presio asko dago eta orduan pixka zentratzen duzu hortara energia guztia eta katx bat izan daiteke zeren azkenean bueno, esan daiteke badago aukera dena iteko tesia eta bitartean ba divulgazioa, komunitatea eta bar. Baina igual, bueno, behin tesia bukatuta, ematen dizun lasaitasun sentsazio hori, ja gauza bat, kapitulo bat itxita, ba igual hasten za beste modu batera biratzen gauzak, parte hartzen beste gauza gehiagotan eta bar. Nere kasu horrela izan da, esperientzia propio bezala, baina uste dut, jo, lehenago hasi, osea, pixkat, pena ematen di lehenago zasi izana edo. Baina, bai. Eta, baina aukera izango zenukete, lehenago hasi izateko? Zer, tesian pasatzen dira nahi gabe. Bai. Baina, bueno, gazteak. Ikergazten ikusi dugu badagola gradua mailerako lanekin ere etorri den jendea, mastera mailerako lanak, oza, ez dela zertan, oza, badagola nola iritsi beste zure ikerketa talde txotik aratago dagoen komunitate horretara, eta divulgazio egin eta abar, ba, tesia bukatu baino lehenago, noski baietz. Bai, guk divulgazioaren partetik, ari garela horren inguruan hitz egiten, bai, inditugu zenbait topaketa, ba, museoekin eta alako jardunaldiak antolatzen ari gara, eta egia esan oso
Ai, oso esperientzia gozoa da, ez dakit nola esan, ez jendearekin partekatzea eta helaraztea ba egiten ari zarena, ba naiz da guztia eta erregistro aldatu behar izan, ez? Baina zertzobait prestatzea da partekatzeko eta ba baita ere, ba ez dakit ideiak emotarren agian etorkizunera begira, baina gure taldean ari dira ipuinak, umentzako ipuinak sortzen, ba emakume artisten inguruan. Adibidez, bai, ba, komunitatea horria umeekin, sortzeko. Baina, bai, nik uste, bai, divulgazioa oso garrantzitsua dela, eta esan bezala, ba, komunitatea horrela, ba, edatu egiten da, ez? Dei, ikerketatik aratago, bez? Euskal Gizartean, ba, hor zabaltzen da, da gure komunitatearen parte bilakatzen da. Bai, ados, ados. Honek, nik ere, ba, ni ere ikerlari izan da, eta ba, nire gogoetatan, eta o lagunekin, eta komentatzen ditutan gauzekin, eta baten eta itzein duguna izan da, hau, divulgazio lan hau, egia da herria gerturatu behar dela komunitatera. Baina, lan hau ze izan beharko luke? Ikerlariaren lana, perfil bat sortu behar dugu divulgatzailea dana, espezializatu divulgatzen. Edo, batera egin behar dan zerbait da, nola ikusten dezu? Bueno, nik uste, euskal komunitatean oso zientzia divulgatzaileak baditugu. Bai, hori egia da, baina gure aldetikan ere nik uste gehiago egin behar degula. Bueno, badago jendea komunikazioan aditua eta divulgazioan aditua, ba, bereikin elkarlanean gauza iago indaitezke. Igual, bueno, ba, orta existitzen da komunikazio divulgatzaile, osea, zientzia divulgatzaile figura hori, ez da? Baina zientzialariok badauka guzerri kasita bere ganatu figuraietatik. Ba. Bai, nik uste ikerlarien figura dela berrasmatu behar degun gauzetako bat, bai. Ez? Presio handiarekin lanite dugu, baldintza laboral ez oso egokietan, tesi garaian batez ere. Ez, Ez. No te suena, ez? Arritxe nago, eh? Zagitea izen. Bueno, bai, ba, oso mundu prekarioa da. Tesi garaia eta gerokoa ere, esango nuke. Unila sortakat irakasle egonkortze bidean nago, baina bidea ez da erresa, eta urte asko kanpora junbe hartzara bueltatu alizateko, eta kontratu motzak, eta ez dakizu bihar non eguna izen. Gero, horrek presionatzen zaitu asko, merituak egiteko gelditu alizateko edo lan bat lortzeko, orduan eta tamales divulgazioak ez du apenas kontatzen, egia da kontatzen oso gutxi. Behar dituzuna dira publikazio akademiko potenteak eta horiteko da ikerketa hutsa eta esaten genuen lehen berokoitasun horretatikan, ba, karo, eske horrera bultzatzen gaituzte. Bultzatzen gaitu sistema osoak, unibertsitatetik hasita, enpresek ere bai, proiektuak lortzeko eskatzeizkizute zema publikatu ezun, gero proiektu bat ebaluatzeko ere kontutan hartzutena zer publikatu ezun proiektu horretan. Eta ez horren beste, jo, zer lortu ezun, edo zer ez den lortu, baino zer saiatu zean, ez? Nik uste dut horri eman bartzaiola buelta bat, eta presio hori kentzen baldin badegu, eta fokoa beste nonbaiten jarri, ba, dibulgatzeko guk ere denbora, gogoak eta indarrak ateralko ditugu. Baino bestela oso zaila da, hori da, eske, esaten zenuen, egunak pasatzen dira, eske gauza asko dituzu egiteko, eta kriston presiopean zaude, eta fokoa jartzezu nonbaiten, porque hori atera behar da. Orduan, hori da nire iritzia. Bai, nik uste baita ere, ba, ikerketaz gain gure pixkat responsabilitatea dela, ez? Hori partekatzea, baina askotan ez gerela heltzen, ba, itota gaudelako edo gainezka, baina azken bola da honetan, ba, ikerketa proiektutan eta, bueno, sarek, ez? Dakate toki nabarmen hori divulgaziorako, eta nik uste pixkanaka, bihurtuko garela pixkat community managerrak, pixkanaka, ni ez naz oso trebea horrekin, eta ba, pixkat energia asko eskatzen dula ostut, ez, plangintza bat egitea eta, baina ba, gure esperientzan, azken, ba, bisitatutako azken kongresutan horrek badauka garrantzi handia eta eraginkorra da jendearen gana heltzeko, ez? Halako pilulatzoak botatzea, ba, ikerketaren inguruan hori partekatzeko, baina egia da, ba, bueno, denbora eta energia badala hori egiteko. Ez hori da beste plus bat, gaitu digutena, ez da, bueno, guazen berdiseinatzera, denbora, sa, eske denbora mugatua da, eta ematen du ikertzaileen denbora daia logeita labor du egunean, kukure lan orduak ditugu, eta gero bizin bargea. Baina, nire gertatzen ze gero modu pertsonalean ere azkenean horlako, ba, zientzia plazaratzean sortatzen diren
ba, anekdotak edo kontakizun pertsonala, jende horbiltzen zaizunean, zein interesgarria eta bera kontatzea, orduan hartzen du zentzua pixkat iten dezunak, ez da? Osa hori da nik usta berezgarriena, eta esatezu, bueno, vale, bazak, zertako egiten, zerbaitetarako egiten dira, eta horrek emateizu energia hori ba, aurrera jarretzeko nik uste. Egeina komentatzen zen nutenakin, ikerlarientzat ere ona dala herriak jakitea zertan nahi gean, ze nik bai daukat sentsazioa, agian okerra da, baina jendeak ezagila oso ondo doktoretza zer dan. Osa, zuk esaten duzu tesi bat iten nahi zehala, eta herria, unibertsitatea, oan lo akademikoan, eta unibertsitatean daun jende asko baita, baina ikerketa bat buruan ez daukan norbaitek, ez daki zer dan tesi bat. Bai, bai. Eta yeah. Publikatzaren asuntoa, nik nera marizaten nion, jo, publikatu igut este artikula, eta zemat ordeintzei zute publikazio batik, edo liburu baten kapitulo bat. Eta, nik pagatu eta. Ba, ez du horrela funtzionatzen, ez da, eta hori, jo, ez da oso jakina, ez da, ere. Uste ez zue honek, ez zu komentatzen zenulako baita ere prekaritatearen kasua, eta herriak ez jakitea zer dantesi bat, ulertu herria gizartea zabalean bezala, honrek ere, ba, divulgazioan eta sartuko bagina, eta herria gure komunitatean ere sartuko bagenu, lagunduko legukela baita ulertzen badute, jo, hau dena itena izate baldintza horietan. Bai, bai, noski bai, eta bueno, hori gero ikusiko, oza, benetan lortzen baldin badu, ez, ikerketa eta herria uztartzea benetan, gero hori aurrekontuetan ere nabarituko zan, nik ez daukate zalantzarik. Perfecto. Itzuli nahi dut, komentatu dezun gehi batera, dela, kanpora joan eta esan dezula, ez? Eta pixka taldatzeko komunitateak, esan dugu bai. Talde eta ezberdina euskagula, bertako komunitatea eta zeta ditu gara itzeiten eta, nahi zentratu komunitate zientifikoan, bai, internazionala, ez? Badaukagu horrelako sarerik, hau bai ulertzen detela oso arlokakoa dala, baino jakineko nuke ea nola ikusten dezuen zuen arloan, ba, komunitate internazionala hau, edo ea badagon sare bat, lan baldintzak eta ezberdinak diralako alde batetik, batetik, lurralde batetik bestera, asko aldatu daitezken gauzak eta izan daitezke, lako, nahiko nuke buelta pare bat eta ematea, ba, kaso, ea internazionalera jundako sarea nola ikusten dezuen, ea ba ote dagon talde komunitate multidisziplinar bat, baina internazionala dana, beharra dago, ez? Baite, zuk adibidez. Jo, ba, nik arle horretan ez dakat esperientzia handirik, eh? San beharra dakat, bai, egin nola egonaldi bat Bordelen, baina berriz ere pandemia garaian orduan izan zen, goera, pixkat... Egonaldi virtuala. Egon nintzen, baina, bueno, liburu tegian lan iten, zu unibertsitatea itzitaz egon, orduan, ba, bueno, alde horretatik ez dakat asko, ekarpen askorik egiteko, ez? Bai, nahiko nuke junkanporaz, bueno, nire taldean eta adibidez, ba, egiten dituzte egonaldiak, zenbaitek egin dituzte Mexikon. Eta ba, oso pozik daude, ba, han egiteko lan egiteko era desberdinakin, ez? Topaketa asko egiten dituzte elkarrekin, eta bueno, ikasten, bueno, nik estan dutenaren arabera, asko ikasten da, kanpoan beste dinamika batzuk ikusita. Eta batzutan, ba, izan daiteke, ba, ikasi gero hemen bueltan erabiltzeko edo ikasi ez errepikatzeko, ez? Baita ere, bueno, kontatu didate, zenbaitetan, ba, gian zu kanporasoaz, eta ez dizut inolako kasurik egiten, ez? Orduan, alde horretatik, ba, nik uste oso aberasgarria dela beti, ba, kanpora jutia, eta beste, bueno, eta kanpora jun barik, ametik beste leku batera jutia, dinamika desberdinak ikusteko eta gero hori bueltan ekartzeko. Baina ez dakizuek esperientzia gehiago eukiduzue kanpoan horre komunitatea bilotuta. Bai, bueno, nire tokatu zait, bueno, hori, tesia bost urte Txilen pasan itun, masterra, bueno, karrera ja Euskal Herritik kanpo inun, orduan nire ibilbide zientifiko profesional guztia Euskal Herritik kanpo izan da pandemiera arte. Ja, hormen, bueltatu nintzen arte. Ordan, bueno, negia esan bai ikusietela ba, komunitate egiteko modu desberdinak, dinamika oso desberdinak bai adiez Txilen eta hemen egiten dena, herritarren parte hartzarekin eta esan dugun guztionenekin. Eta gero lehen komentatzen genuna, bai nik uste internazionalki arlo zehatzekin lotutako komunitatea da sortzen dena gehien bat. Batez ere ikerketa lerro honetan sortzen diren komunitate horiek, bai herrialde desberdin artekoak, bai izan diteke disziplina artekoa, baina beti helburu zehatz konkretu batekin. Eta horrek bai laguntzen du adibidez, bai ikerketa, bueno, azkarrago eta hobeto garatzen arlo horietan,
Baina ez da nik uste hemen hitz egiten dugun zientzia komunitate transdisciplinar hori. Eta komunitate beste ara... virtual bat baita, ez da? Bai, bueno, azkenean askotan igual kongresutan elkartzen zea, euren ba, proiektu, Europar proiektutan bileraketan, edo lantzen dira, baina nik uste beste zentzu batekin, zentzu profesionalago batekin, oso zehaztuta helburu konkretu batzuei, ez da? Eta hemen nik uste itzaiten erena diez, euskal ikerlarien komunitate hori aratago doa. Ba, ja, bai komunitatori sortzeko, izan daiteke ba, lan baldintzaen buruz itzaiteko, euskera zientzia nola uztartu itzaiteko, ja, beste helburu zabalago batzukin sortu aiteke komunitatea. Ta nik uste internazionalki beti dela arlo zehatz bat lotuta. Zakit. Mm-hmm. Bai, nik ere berdin lotuko, nik behintzat daukadan komunitate internazional hori dana ja, ikerketa gai zehatz, zehatzari lotuta, ez? Eta oso aberasgarria da, eta bai, nik gomendatuko nizuke kanpora jotea bai. bai, giro aldaketak ere laguntzen duelako askotan perspektiban jartzeko zure lana, edo hori da, bai, kolpetik ikusten duzuena kanpotik, eta nahizte jarraitu izan, talde, ikusan, zirkeka taldean jarraitu ez, baina goten zairu jabete kanpoan, eta bai, perspektiba aldatzen da, eta netzat oso gomendagarria, aparte pertsonalki, eta guztia. baina, hori, eta oso garrantzitsua baita ere komunitate hori, gure kasu nahi ez, euskararen zako ikertzen, bueno, a ber, gaur egun dena da sare neuronalak, eta, ja, denok esagutzen dituzuen itzultzaile neuronalak, eta dena da neuronala. Eta, bueno, asko dago indikeiteko, eh? Baina garai batean, asko zan, arauetan oinarritzen nien, hizkuntzalariek idazten zituzten arauak lortzeko dena elakoa, ez? Eta gure taldean hasi ziren lanean, euskerarentzako, ba, zuzentzaile ortografiko bat izan, o dena elakoa, jo, ba, lehengo gauza egintzutena izan zen, komunitatea internazionalean behiratu zertan aizian. Eta... ikusi zuten finlanderarekin, suomiararekin egin zuten lan batek balio zezakela euskararekin lan iteko, ba, dituen ezaugarri linguistiko antzekoengatikan eta horrekin hasi zian hemen ere lanean euskararentzat, ez? Orduan erreferenteak edukitzea, ba, beste herri batzuetan, beste hizkuntza batzuetan, beste kontestu batzuetan zer egiten duten, naiz eta pentsatu finlandesak ez dauka euskararekin inongo harremanik. Baina, baditu ezaugarri batzuk, ba, izan daitezkenak erabilgarriak. Eta, bai, komunitate hori ere zaindu beharreko zerbait dela iruditzen zaitu. Osa, behiratu behar dugu zer egiten den munduan zer. Orduan, telebistan eta itzen dagunen, komunitate zientifikoak erabaki du, existitzen da komunitate hori, virtuala da guztiz, oso frakzionatua dago. Nik uste existitzen dela. Bai, gainero badaude instituzionalizatuta komunitate horiek, ez? Ez dakit bai. Ez zuen alorretan ere bai gure bai, erakunde internazionalak bai. Denboran zehar erreferente bihurtu diren igual kongresuen bueltako zeak izan daitezkenak edo bueno, ba bai, mm-hmm. Bai, existitzen dela esango nuke, ez dakit nortzuk diren, baina horre egun badira. Badago zeo. Berriro ere Euskal Herrira eta Ekarruiz kasua, ez? Hiruok pasazarete ikergazte kongresutik, zuk ere zuten zenun, ba, holako Aitorrek rekomendatu du, kasu hauek eta oso erakargarriak diala, elkartea, bueno, elkarlana ikusteko, simbiosiak eta ere atera daitezkela ulertzen dut, ez? Topagune honek zer suposatu du zuentzako, lehenik eta bain, zuek atera dezue mendikan lanen bat, o lantalderen bat, ezagunen bat? Ba... Neri gertatu zaidana da, orain arte batez ere horlako kongresuak eta beti izan dituela disiplina konkretutakoak, ez da? Eta lehenengoa izan da horren multi-inter-transdisciplinarra, esan nahi dugun bezala, ez da? Eta horrek asko aberastu dit, zeren beti igual azkenan zientzia egiteko modua oso antzekoa da zure arloan, eta ikustea ba, gizarte zientzia, zientzia zehatza, beste... sorkuntza arte, ba, ikusitugu eta beste inguruko lan batzuk, eta horrek ba, pentsara zidite, bai, badaudela beste arlotan beti, oza, zientziteko modu batzuk, gurera igual ere oso interesgarri izan daitekela ekartzea. Eta besteri da bestela ezagutzea ere, hemen euskal panoraman zer ikertzen den. Eta ikerlari gazte apartak
badaudela ere ikusteko. Orduan ikus, profesional aldetik ere, bueno, interesgarria, baina pertsonalean izan da batez ere. Ba, jende berria ezagutu, beste esperientzia, situazioak, elkarbanatu, eta horrek ibai iten du komunidadea, bentsa sentimendu aldetikan, ez da? Osa, ikustea beste jendea ze baldintzetan dagoen, nola bizitzen ari den esperientzia, eta abar. Eta neri hori asko gustatu zait. Bai, nik beba hildo beretik jendea esagutzeana, hori ba, bueno, ikergazten ikuste, ikergazten asko disfrutatzen dugula. Bai. Disfrutatu dugula. Eta egin batean, bada, ba, nolabait, haziak landatzea, ez? Haian, orain dik ez dugu, edo nik behintzat ez dute alako elkarlanik egin ezagututako norbaitekin, baina behintzat ezagutzen duzu, badakizu zertan ari den lanean, gainera, ba, kafe bat hortu duzu, edo gero garagardo bat gabez. Edo batzuk, bai. Eta ondo pasatu duzu, eta hor jadakazu radarrean pertsona hori, badakizuna gertu daola, ez? Noizbait, zehozer proposatzen atzerakoan, ba, agian baietz esango dizuna. Orduan alde horretatik, bai, saretzea hori garatzeko aukera tatokia da, eta baita ere, ba, beste disiplina batzutatik ikasteko agian gurera gauzak ekartzeko, ezten normalean, bai, kongresotara juten garenean oso bueno, gaiei begira nahiko itziak dira, ez, gure alorrekoak dira, eta ez dakagu askotan horrelako aukerarik. Eta gainera euskara zentzuteko, bueno, are gutxiago, bai, ez? Bai. Orduan bada, nik uste hori haziak landatzea dela pixkatik ergazte. Bai, bueno, eltzatik ergaztea da lomaz. kantaren sortzaia zarela, errepikatu nahi dut. Ez da, inaztu, YouTube-en bilatu. Ez da. Ez, guzetez. bueno, bai, sortu zanean oindela ja, zenbat urte? Asko. Ikerrazte 2015 lehenengo edizioa uste, ez? Ba, sortzi. Ostras, bai. Bai, bai, sortzi urte. Buruz esan dut, gaizki esan baldin badet, barkatu. Ni tesia aite nahi nintzen oindikan, 17 bukatu nuen. Eta erantzuten zion, zegoen behar handi bati, eta zan, hoxe, elkar ezagutzea. Ondoan dituzun ikertzaileak, ezagutzea, daude ondoko eraikinean, eta ez dituzun nioz ikusi, edo ondoko kampus, ez, zuek zabete ondoko gu informatika kale berdinean, baina da beste unibertsitate bat, baina eta hor daude, eta emate du beste mundu bat, eta ikergazte egiten duna, dana eman diguna izan da, elkarre ezagutzea, eta elkarre ezagutzea, maila profesionalean ez, porque ikusten dugu besteak zer egiten duen, baina maila pertsonalean ere bai, eta orduan buzuk esaten duzun hori, ez, ja ez da bakarrik dakizula bai, una ekiten du lan hor gauzatzuk iten ospitaletarako eta hola. Más o menos. Zer aurkezpen entzunun. Aztu zait, baino. Ez da, ba, interesgarri izan daiteke zaitzer, ez baino esatezu. Ah, baino esan aldiet, porque hori da. Jo, barre batzuk egin ditun elkarrekin, orduan jo, badaukat konfiantza minimo bat, igual proposatzeko hau, edo galdetzeko aizu, hau proposatu dira, ez dakin hori galdetu, edo, ez, bai, ezagutzea, komunitate hori, zertan da bilen. Bai, eta lehen aipatzen genuen egoera prekari hori, ez? Jo, banik uste dut, ikergazte sortu denetik ere gillo hitz egiten degula gure artean, eta gure ahalduntzen garela, porque ez gaude bakarrik, ez? Ez da bakarrik neri gertatzen zaidan zerbait, guztioi gertatzen zaigu. Gai hori landu nahi nun, justo esan dezula, ze niritxin naizeneako, nitesi egiten hasi naizeneako, ja adibidez, kotizatzen genuen, eta lan baldintzak eta egia da kaskarrak diala, baina asko betu dira azkeneko urteetan. Horre hontzan garaipen bastante garrantzitsu bat izan zala, langile bezala konsideratzen danen lehenengo aldiz doktore gaia, bai. Eta horrek ematen dizunen kotizazio bat, eta loko gozak. Bai. Garaietan ez dakit oso ondo noiz da bide, baina nik uste dut urteetan izan zala, ikergazte bezalako batek ere, pentsatzen dut, jabetza kolektibo hori, ideia kolektibo hori eukitzak laguntzen dula, gero borroka este, elkartu bat izateko. Ba, adibidez, ez, tontakeria bat ematen du, baina bekario hitza, ba, ni azkeneko ikergazten kontuatu nintzen, ez degura balibar, ez gara bekariak, langileak gara. Claro, ez que bekarioa baldin bada, prekarioen eukitzea badago, ez? Ez que hitzarekin dator. Eta ez, erabili behar dugu, ez gara langileak, ez gara ikasleak, ikasleak ere bai. Baina ez, porque, claro, gero ere zari guai, doktoretza ikasleak. Bai,
Baina langileak ere bai, ez? Eta nik hausnarketa hori azkeneko ikergazten egin nuen, ez dakit zeinekin hitz egiten, da, ostras, egia da. Eta garrantzitsua da. Mm-hmm. Ez hori izango da urrengo irabazi. Bombatxo bat botako dut, zen nik ere elkarrezketa behukidet, eta nik adibidez, eta Maira botatzen dut, zu libratzea, zu behi erariko zaitu da, gero zuk berritu baita. Baina nik adibidez, bai defenditzen dutela bekario kontzeptua. Ze iruditzen zait, langile, eta ez daukat oso argi, ez daukat oso landuta, ze egia da, garaipen bat izan zala langile baldintzak eta berreskuratzea, eta ez diot meritorik endu nahi horri. Baina baitare, langilea gehala esaten dugun momentutik, bai iruditzen zaitela, ze gehiago nahi dezue. Eukidezakela beste erreakzioa den, ja lortu dezue hau, ja kotizatzen dezue, etzaudetea engaizki, eta baldintza, bekario baldintzak izaten jarritzen dute. Nola ikusten dezue, hemengo hori? Claro. Bota, bota. Ez nire miazkera nintzen. Bueno, enago datoz, baina... Ideia, ez daukat oso... Bekadun figura hori ez dara ez dut gehiagi konpartitzen, naiz eta beka bat jaso, kontratu bat edukitzeko. Baina, ez dut diru laguntza. Claro, orain diru laguntza... Baina azkenean, esan bezala, langilea diak, kontratatuak, eta garrantzitsuna ez da, jo, igual arloaren arabera, baina igual batzutan ikerketa batzuk, bueno, diru laguntza bat daukazu tesi bat iteko, aurrera ateratzeko, zure kabuz, tutore baten laguntzarekin, eta jazta. Baina nik ikusi detena ikerketa taldeetan da, lanaren, oza, talde horretan atatzen den lana, gehien bat, doktore gaiak ateratzen dute. Doktore gai gabe, ezien iaia ikerketarik aurreratako. Hori orokorran gertatzen den zerbait da. Orduan azkenean, ikerketa talde batek behar balin badu horrelako jendea, edo zen ikerketa aurreratatzeko, ba, ez da ikasten ari den bekadun bat. Da, lan atatzeko beharrezka den langile bat. Guztizat. Gero horrek, lan horrek, tesi bat emango du, baina beharrezko figura badira, osea azkenean ordan nik langile bat bezala ikusten dut, formakuntza prozesu baten dagoena eta azkenean produktu final bat eman dezakena dela tesi bat eta defentsa bat. Ba, igual gaitz explicatu naiz, eh? Nik ere langile bezala ikusten dut, baino da iruditzen zait agian bekadun deitzeak ematen diola naiz eta beldintza berdinak izan, oraindik an ere izenak ere egiten dula eskalatu bezala langile deitzeakoan eta eman dezakela erreakzioa desanez, bueno, baino ja langileak zeate. Ja. Bueno, nik duela la urte bukatu nun tesia eta bekaduna naiz oraindik orduan. Bai. Zen postdoc beka batekin daukan nere kontratua. Orduan, karorratik izen, nu jartzen dugu Maite zu, erabiltzen dugu, nire inguruan eta oi kontratu duna. Ez, bekaduna, ez dugu asko erabiltzen, ez? Eta nolabait, nolabait ere aldarrikapena esatea, kontratua dakat, hau lan bat, soldata, duinara ez hori jabeste kontu bat da. Baina, ustut, badela, nolabaiteko aldarrikapena, esan bezala, ikerketa talde askotan doktore gaien lanetik edaten da aurrera iteko, eta unibertsitatearen zaz, bebai, oza, guk publikatzen ditugunak, eta hori bada lana, unibertsitaterako bada bere oinarria, ez? Orduan, nik uste horre bekadunaren figurak, bada eskala baita ere hitzak nahiko konotazio negatiboak, ez behintzat nire inguruan, eta horregatik, agian bai, jotzen dugula gehiago, kontratua dakagula hori aldarrikatzera, ez? Esatia bai, tesia egiten ari naiz, baina kontratuarekin, eta hori. Hori da, eta, karo, horrekin, zure lan baldintzak aldarrikatze dituzu. Osa, langilea zaren eurritik, lan baldintzak, sindikatuak, ez? Babes, langile munduan babes hori ere badaukazu. Ni ados nago, oraindik naiz eta langileak izan eta kontratu bat eduki bekariak zarete. Hala da. Porque baldintza horiek dira. Baina niretzako horregatik aldarrikatu behar dugu, utzi behar dugu hitz hori erabiltzen, porque ez zarete bekariak. Osa, ez zeate kafeak arribar duen norbait. Ez. Ados, hau.
Osea, balio hori emateko. Mm-hmm. Ez da, ia da, eta postdoc bekak ere esaten diogu, baina postdoc edunei ezaie bekari deitzen. Orokoran ez, baten zuen. Baina ez, egia da, egia da. Ez, bekari hitz hori, naiz eta diru iturri antzeko, bueno, mm-hmm. berdin euki, hotxe egiten zaie doktore gaiei. Mm-hmm. Iker Gaztera eta Itzuliz, ez? Hortikan atera dala, hau, eta, a ber, azkenen bada, xa, komunitate sorrera bat, eta hobekuntza hauek denak ere, hor ezagutu garelako, eta hor taldea eta sortu dugulako, eta horrek emandulako jabetzea denak oso gaizke gaudela, ez dala kasu partikular bat, eta horrek eramaten ditu hobekuntzak, ez? Baina, lotuz herria gure, xa, ja ez ikertzaile komunitatean, baizik eta komunitatea kontzeptu zabalean ulertuta, ikergazte bezalako kongresu bat, egia da oso divulgatiboa dela, baina herrira iristen da? Nik ustut prentxan gehiago ateratzen dela. Osa, behintzat egun horietan jendeak zozer irakurtzen dula. Uh-huh. Ez? Eta aitzaki horrekin, bai, bada beste aitzaki bat gehiago hurbiltzeko. Ez dakit, eta azkeneko ikergazten ere foko dut gazko jarri zan divulgazio horretan, ez gu hurbildu bar gehala, eta zaitzat horrezta bai dagontzan, eta lehen itzein dugu horri buruz, ez baino? Bai, nik uste berre, Davidetan eta asko agertzen dela, eta baita ere elkarrizketak egiten dira, bai. Ez? Zenbait ikertzaile gazteekin, baina ez dakit egian zein puntura tarte heltzen den gizartera, ba, gure ikerketa, ez? Baina egian ez da hori helburu nagusia, ez? Osa, eta ez du zertan izan behar nagusienetarikoa, baina bintzata bi ez nik hori elkarrizketetan ari nix pentsatzen, eta elkarrizketa horietan bai kontatzen zula ba zein den zure ikerketa, ez zertan ari zaren, eta bintzat ikusteia da, badela aurrera pausu bat, edabidetan agertzerakoan ba, jakitea existitzen dela, badagola komunitate bat ikertzaile gaztena, eta euskaraz ari dianak ba, haien ikerketan inguruan hitz egiten, ez? Hori ja, bada, existitzen garela, bada kontuan hartzeko. Baina, ba, bueltan kematen udako ikastaro hasierako ekitaldi izan zen kurtsoan Bilbon egin zena, herritarrak zientzara, oza, ikerketara gerturatzen eta, ba, itzegin zanbait ere eta komentatu zen, baina guero herritarra geha. Orduan, karo, komunitatea zientifikoa, bale, esan dezakegu bagerala, baina ni zuen ikerketak entzutean, nik herritar bezala entzuten dut. Hori da. Orduan azkenean igual kontu bildur hori sortu daiteke, ba, komunitate zientifiko hori pixkat kapsula baten sartzea edo pixkat kanpotikan behira egitea herritarrei, ezta? Da, bueno, ez da, herritarra gerau ere, zientzialariak. Eta beste alorretarako ni herritar bezala naiz entzuten deten, azen ez da nere gaia eta igual komprensio puntu hori herritar, sasnet, ez dauka, horren barneratu. Bueno, ba kontu konsiente izan margera, nasketa hori naturala dela. Mm-hmm. Osa, ez ditugula herria eta komunitate zientifikoa banandu behar zen herritarra gea danak, orduan. Bueno, hori baitare gertutasun hori landu behar da ez bakarrik emaitzekin eta divulgatzen zer, baizik eta gure egunerokoarekin, gure bizitza besteena berdina dela. Lan bat da, eta eititugu gure aizialdi gauzak, eta dena, normal, azkenen. Bai. Bai, bine hor, ados, eh? Eta komentatzen zenutelako egun horietan eta gehiago azaltzen dela Davideetan, eta olakotan, eta ikusten dela badagola. Hor ere, dagoen beste arazoa da, arlo bakoitzak daukan erakargarritasuna. Dibulgarritasuna, ere bai. kapitalizaziorako restasuna, edo baita esan daiteke. Bai, hori itzein dugu, eta askotan batzutan ikerketa arlo batzuk, edo ikerketa lerro batzuk, oso aplikatuak direnean, herritarrei oso herri iristen zaie, esate, hau egiten dugu, hau sendatzeko, zu izatezuna. Mm-hmm. Ostra, buze ondo. Baina, hau egiten dugu ulertzeko gero honek, ze eragin eduki dezaken beste gauza honetan, oraindik ez dugu ondo ulertzen, osea, ordan... Zer eta hori direnean pronuntziatu ezinak dien hitzak. Bai. Egia da badela gauza batzuk irisgarriagoak izan daitezkenak. Baina, bueno, onda, erronka ere, oza, divulgaziora lana hori da. Gauza, igual, komplexu horiek, errex iris ikustaraztea. Bai. Zuk maite, hor adibidez, bai, barkatu, gustu zaitu dela. Hor, ikusten, ni iruditzen zaitena, zientziatako gaiak beti erakargarritasun gehiago dute, baino
urrutiago zientzia, markatu, STEM ikasgaietaz edo, ba, ingenieritzak edo zientzia zehatzak, fizika eta matematika eta beti erakargarritasun gehiago daukate humanitatekin eta aldera dauta. Baina aldi berean, humanitateak eta beti ulerterrezagoak bezala ulertzen dira. Dikotomia hori eta zuk nola ikusten duzu? Iruitzen zaizu zuen arloak eta komunikatzeko errezago dianez gehiago iristen diala, edo erakargarritasun falta bat bezala nabaritzen dula herriak ez dalako, aitorrak esaten zuna, minbizia sendatzen dut. Zuk hori temaldi maizu, titular. Baina, zuk agian... Horko dikotomia hori nola ikusten duzu? Bai, egia da, ba, guk ez dugula alako, gure ikerketek ez dute, ez diote inori bizitza aldatuko, ez? Bueno, agian bai, agian bai. Baina alako, ez, bueno, baina ez da neut ez dala alako biztiero. Claro, bai zuzena, igual. Bai, bai, baina ez, baina ez da berez niretzat arazo bat, eh? Ipuia irakurtzen duten bizitza aldatu da zeuro. Baina niretzat ez da beste arazo bat, oza, ba, disziplina bakoitzak eta balor bakoitzak egiten ditu oso batzuk, ez? Baina aldi berian, egia da, artearen kasuan, ez? Arte plastikoen kasuan, agian ez da alako titular handi bat egongo, baina iristeko, agian iristerrazagoak dira, pentsat, geruza, goiko geruza bat, gainaztalezko geruza bat, ez? Ulertzeko errazta da gero ja, ba, sakontzeko, da, ikerketa egin behar da, baina jendeak nik uste sentitzen dula pixkat gertuago, bintzat, ba, bueno, ikuste dut artelana, bueno, badakit zer ikusten dudan, agian ez dut ulertzen, baina, bueno, ikuste ditut pintura batzuk, edo eskultura bat, ba, formak, esagutzen ditut, tal, eta agian, ba, presnago itzalditzu bat entzuteko horren inguruan tal, baina gero bai egia titular partetik eta ez dugula alako bombazo bat egingo, baina berez, bez, oza, ez dute horretarako beharrik ikusten. Oza, nire partetik. Orduan ikuste bai badago la dikotomia hori. Ikuste dut humanitatea direla sutilagoak, baina bizitzaldatzea digutela. Gehio. Eta igual, bai. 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 Barrutik agian... Bai, polikiago hausnarketarako, ez? Hor, bizitza noski aldatzen digutela. Nik bai sinistetela humanitatetan. Eta asko. Baina, igual ez da hain ikusgarria hori, ba, minbizia sendatzen dut titularrarekin. Edo itzultzaile automatiko bat garatu da, ez? Zerbait erabiltzen deguna gero egunerokoan. Igual ez da zerbait hain zuzena, baina, jose, harkakoa bai. Eta... Bai, egia da. Ez nik uste balioa kentzen diogula ez titulako ematen horrelako titularrak, baina gero aldi berean jendea eroso sentitzen da horrelako hitzaldietan eta hola. Eta gainera hori nik uste ere komunitatera ekarrita, hau agian da nire kasu partikularra, ba, ni gaina pribatu publikoa eta horren ere, hortan ere ezberdintasunak eta badaude, baina nik bai ikusten dutela ingenieritzan adibidez, askoz ere ibilbide bakartiagoak izaten diala, baita ere arroagoan gehalako seguruna, bakoitza bera doala, eta ikergazte kongresuan letretatik edo datorren jendea da gehiengoa eta etortzen dana, beti sensibilitatea handigo bat izaten da arlo hortakoa, eta horrek ere igual, ose, komunitatea, esaten zen, una aldaketa gehiago barrutiagokoa da, eta komunitatea sortzeko ere sensibilitatea gehiago daukazu, eh? Uste taldatzen joan dela, azken urtetan ikergazten ba, zientzia zehatza, natur zientziak eta osasun zientzietako agian lan gehiagota den egon dia, eh? Nasiera baten ikuste igual izan zela, zuk esatzen bezala, igual humanidadetati gehiagota, baina pixkanaka ikergaztera horbiltzen joan da gehiago beste alor gehiago. Ikergazte... Zabaltzen joan den enean, edo. Ikergazte ez lomaz. Bai, ez, hasi ginen lehengo edizioan ikergazten egia da, bueno, a ber, ez, hortik ainoa dago, ez genekin zerekin aurkituko ginen, eta, bueno, izan zan kriston arrakasta, baina benetako arrakasta izan da, ja, laugarren ediziotik goazela, eta arrakasta horrek manten, oza, badaukala oindikan, ez, auspoa, eta... Gainera egunetik egunea, urtetik urtera gehiago. Bai, eta hoxe, eta orduan nik uste dut, lehenengo edizio horretan igual, gehiago egon ziren humanitateetako jendeak, bueno, igual, beraiek euskera zidazteko dituago kere badaudelako. Bai, orduan, edo ohituago daude JCR-a ez den publikazioak idaztera. Ez? Eta zientzia zehatzen munduan... Dibulgatibo aiteko JCR da artikulo... artikulo zientifikoak hemen jabatzen dituen rankin bat. Dibulgatibo aiteko. Bai, beste, bueno, beste txiringito bat. Eta, orduan,
bai da beste txiringito bat, eta baina adibidez, zientzia zehatzetan, ez dakit justo zurean, baina ohikoa da urtean bi hiru JCR ukitzea humanitatetan tesiosoan bat, si eso. Bueno, gure kasuan, eske askotan zaiatzen dira neurtzen, ez? Alor guztiak zientzien irizpideak erabilita. Orduan horregatik, osea, ez dute balio gure kasuan. Jo, claro, orduan ikergazte bezalako kongresu bat zenik bai SBNA dakan eta, ez? Saiatu gea jopa. Saiatu dira balio pixkat eukitzen gure kurrikulumetan nabaritzeko zerbait, baina lehengo urte horietan ikustet hori izan zala handikapa. Igual, lehengo urte horietan jendean militantziagatik edo, bueno, berritasunagatik urbildu zian, baina humanitateatik datorren jendea oituago egonik erreztasun horiek, baina jai... Neretzako hoi da, laugarren edizionen ze hori ez, eta ez atezuna, zientzia zehatzetik jendeak ikergazten publikatzea, oi bakizu, ikergazte horiek borrokatu barri izango zuten ziurrenik, ez da JCR-a, baino jo, balio du, eta ez, eta baita oso garrantzitsua da, eta haber lortzen deun dikotomia hori ere apurtzen, ez, humanitate eta zientziak eta. Komunitatean eskalak puskatzen. Bai. Horre ere klaseak daudela komunitate zientifikoaren barruan ere. Eta bukatzen juteko, denbora egan juntzaigu, jaia ordu betea eta egindago, orduan. Azkar. Ia, bai. Orduan, nahiko nuke, ba, zuen ustez, azkeneko ideia bat edo botatzea, zein dan, ez? Ba, orain komentatu egun ontatik ere jundaitekelako, talde euskal ikertzaile gazte komunitate honen jomuga, edo zein diran etorkizuneko erronka, ba, esan dugu, ba, igual, bada, ideia bat izan daiteke, ez? Puskatzea dikotomia hori. Beste zehozer edo iruditzen zaizu, edo zabaltzen jarraitzea, jende gehiago barneratzea? Na, galdera potoloa, bai, eh? Bai, nola labur bildu. Bukatzeko erreixa. Ba, bueno, ni laburtzeko esango nuke lantaldearen garrantzia profesionaletik haratago. Hori, esan degun komunidade definizio hori zabaldu egunerokotasun lantaldetik. Eta zabaldu, ba, zu herrialdean iten den beste ikerketa arloekin, multidisziplinarra, ezagutu, eta herritarrak eta komunitate zientifiko horren arteko barrera hori desagertarazten joan pixkanaka. Hori erronka bat izan daiteke. Bai, ni ados nago, horrekin pixkat. Baita ere gune, ikuspuntu berekoi batetik komeni zaigu, ez? Gizarteratzea jendeak ezagutzeko eta baita ere ba, badakan ba, garrantzia kontuan eukitzeko, ez? Ez izatea halako desberdintasun ba, hain markatua, ez? Bai, akademia eta gizartea, azkenen, ba, ez zuk esan bezala, gube bai erritarra gara. Eta hortaz konturatzen gara askotan beste disiplina batzuk batzuetatik etorritako itzaldiak eta entzunda. Eta orduan bai, barrerak nola baite botatze hori beharrezkoa dela uste dunik. Eta baita ere, ba, elkarrekiko harreman afektiboak edo gertukoak, ez, hori garatzea, eta horretarako ba, topaguneak sustatzen jarraitzea, nik uste badela klabetako bat. Nik uste ikergazterentzat etorkizunerako, bueno, erronka asko ditu, baina potentetako bada ikergazten eguneroko erronkei aurre egiteko esparru bat eskaintzea, bi urtetik behin ematen duen esparru hori eskaintzea. Azkeneko ontan abiez, fokua jarri zen osasun mentalean, eta, eta uste danoi asko interesatu zitzaigun gai bat izan zala. Eta bi urte barru, ba, igual horrekin jarraitzen dugu, edo beste zerbait ere heldu beharko zaio, ez? Baina horretaz haratago ere, nik uste ikergaztek eskaintzen duela esparru bat, unibertsitateetatik haratago, instituzioetatik haratago, ez? Herritik gertuago egon daiteken zerbait balitz bezala, ez? Ja, zerbait forma daukena, eta ustet polita izango litzatekela demorarekin finantziazio pixka bat eukiko balu ba, proiektuak finantziatu alizatega. Disziplin artekoak, baina herrirako. Izan daitezkela gizarteratzeko proiektuak, izan daitezkela ez dakize, baina beste behar ez ekonomikoak, ez ateatzeko produktu bat, ez ateatzeko ikerketa zehatz bat. Zerbait, jo, hemen ikustitugu txune batzuk, eta hori betetzeko bide
ez dakit, tresna izan daiteke baita ere. Bueno, horten lehenengo aldiz ikergazten distiminarteko proiektu... Bueno, hasi era hon bat, izan daiteke ez da horrela armateko. Hori da. Oi, aurrera begira, gero urrengo pausua ia, ba, jendartean, ez? Hoi partekatzea, disiplinarteko tasunetik, baina baita ere jendeakin. Urrengo ikergazte herriko plazan. Hoi da. Urrengoa, ikergaztetik Maduriker kongresuare inbarko da, ez ba. Ja, seniorragoak ere, haizu, horrelako plaza bat edukitzeko, azkenean baita ere, así que... Ba, mil esker iru hoi. Placer bat izan da, nik uste dut hemen utziko dugula gaurkoz, bai? UEUk apuntak hartuko zitula pentsatzen dut, honekin, eta, bueno, zorte hon zuen ibilbidean, dena ondo jutea eta espero dut, eta benetan, placer bat izan da. Espero dut beste aldean zaudetenok ere gustora egon izana, hemen utziko dugu gaurkoz, ikerlarien urrengo atalean lagunduko degun gaia euskeraren gaia izango da, eta gustora egon izana, espero dut. Mi esker denoi. Eskerrik asko.